Aurrekoan gurekin Nerea Mendizabal izan zenean besteak beste, gai batzuk zintzilik geratu zitzezkigun eta hoien artean mahai gainean, bi liburu ere aurkeztu zizkigun. Elkarrekin hasi eta Jirafa hizkuntza. Orain Labetik atera berri duena hau da Kira Jirafa eta hau aurkeztera dator besteak beste, ezta? Arratsaldeon. Berdin? Gauzatxo bat, honekin hasi baino lehen Zigorrek zer zen du komentatzeko errezetaren inguruan. Bai, horrek ja arrautza jodi dute, ointartetxo bat egon gara, listo dauzkago, atarako ditu doin. Gustu honek gorputza hartu du, izan dugu ben holandar saltza askar bat indu, honek ja gorputza dauka. Holandar saltzari beti estragoia ondo geratzen zaio, orduan kasu honetan lehorra botako dugu, eta piper beltz pixka. Hau geroko gordeko du, alde batera. Eta, jungo naizen hau da, saltza honen oinarria direla txampiñoi hauek, hemen. Baingo dioguna da, batxar pixka botako diogu, flambeatuko dugu, eta gero, esnegain pixka bota eta boilurra. Diamantea, Diamante beltza. Usaindu. Wow, ez nun usaindu, bainez. Lurra daukau. Vale, gero, hemen birrinduko dio pixkak, eta listo, bakarrik izango dana da, ja, arrautza horiek atera, eta gero pixkanaka jungo naiz forma ematen. Orduan, esan dako azua, kondu Nerea, mesez? Uala! Elegante. Eta, hau erreko du bain, ez nahi. Listo. Eta txanda berorrena, jaien emarizkurrena. Bai, esan bezala, Nerea Mendizabalen liburua, Kira Jirafa eta Haserrearen diamanteak da, bere izen eta abizen guztiarekin, eta egi esan usaina, Labetik atera berriko usaina, zoragarria da, ez da? Boiurra badu, baina honek ere... Almenta honan ez da bakala, baina bai. Zure 3 liburuak ezagutu nahiko genituzke urrenez urren, eta batipat honetaz ere bai, ez? Gehiago jakin aurkeztuko zen nizkiguke behar bezala. Zira baten elkarrekin hasi familientzako gurasoei beira idatzi nuan, bigarrena berriz Jirafa hizkuntza irakaslei beira gehiago, ikasleekin gelan bertan, dinamikak eta proposamenak, gauza guzti hauek lanketak egiteak orduan ikasle, baina irakaslek ere bereekin ikasten edo praktikatzen jundik ezen. Eta ingontan ipuin formatuan sartu naiz, eta, ipuin formatu gontan, umeentzako ez da badirudi ipuinak idazten dianian ipuinek, umeentzako pentsatzen deula, baina, ume zein helduentzako izan daitezke azkenean haserreak eta denok dauzkau, aurrak eta helduak, eta, hori irantzeko protesto bat ezela izan da, ez da ipuina. Zu gehiago mandoia arraizoi dut 5 axola, ezin dut horrela jarraitu, nortzu diemengo protagonistak. Gorka eta Naia, aita alabak dia, afaia prestalta eta afaltzera deitzen direnean, eta jostaiuak eta gauzak eta hankaz gora daudenean, iskanbila murgeiluta sartuta dauden, aita alabak dia, nolabait guraso seme alaba izan daitezkenak, irakasle ikasleak, helduen arteko errepresentazio bat bezala dago, ezta? Eta orokorren hori die esaten dienak, tirabira bat sortzen da, eta azkenean bizio bat... Esateztianak. Eta ez dianak. Baina, barruan dauzkagunak eta hortxe, ambientean, ez da, usaindu ditzazkegunak. Bai, ambientean usaindutakoa, eta, hori barrun dituna, baina kasu hontan haserrea edo olakoa txartzat hartzen da. Eta, hemen jartzezu diamantea, kasu hontan diamantea ona, nola lotu ditzezu bi gauzeok hemen? Bai, nik uste emozio desatseginak orokorrean ez zaizki gustatzen eta kendu nahi izateitxeu, ezta? Eta haserreak esango nuke bereziki ez dakala fama bate ona, ezta? Kontua da, emozio bakoitzak mezu bat ematea datozkigula. Eta haserrearen kasuan ere, ezta? Iganean esaten, oizta zea, zurekin bakarrik pentsatzezu, faria prestaude 3 pertsonantzako behar bada, ezta? Eta batek, erdia baino gehiago jaten balimao, oizta! Bai? Claro, haserre horren eta pentsamentu horien atzean egon daiteken diamantea izalaike ze mesu, ze balore, ze aspektu zaindu nahian nabila inaizenean esaten egoizta zea, jaion ez ultzako nahizula dana. Berba, nik nahi dut beste ona ere kontutan hartzea,
zaintzea, detaileak izatea besteekin ere, ez bakarrik norberak, ez? Bai. Eta hori balore bat da niretzako, Aha. besteak ere aintzat hartzea, za? Orduan, egoiztazea esatetenean, horren atzean nire diamante bat edo nire balore bat dago. Amigo. Besteak ere aintzat hartu itzagun, bai? Baina nahi buelta ematen maio, egoiztazea, hain izenean pensaten zuri, eta zu behar bada hartu ezunean, parteik handiena, segurazki, zuke momentu hortan, zure gozean arabera, edo zure gustoen arabera, zen zu, edo etxeago hartu, beste batzuk ere bendikan jateko zeudela, eta, zure behitu iozu, eta hori ere diamente bada, ze zalgea esaten norbere bere burua zaindu eta norbere bere buruai ere erreparatzea ze batzutan besteekin nahi gea hor gehien bolkatzen. Hor ere badau beste diamante bat. Kontu da bain nola ustartzen ditugun bi diamante hauek, ezta? Egoera honen aurrean nahi deunean, zirei betu eta besteana ere inkluitu dezagun. Horrela ere ez dakit honekin bat datorren, baina bai betidanik erakutsi izan zaigula ez gauzakitea edo ematea ezeren truke bueltan, baina hori benetakoa da, benetan espero izaten da, eta horrek sortu dezakezuk esandako elkarrezin ulertu hori. Nik uste denok gizaki bezala, eite jugula gauza asko, eta eite jugunean gustos, barrutik gertez zaigulako, eta ezer jasotzearen espero izan gabe. Baina eman, eta gero nik konturatzen ba naiz, edo niri percepzio baldin bada, hemen nahi noiz eman, baina niriak ez du importa, edo nik ere behar dut eta nire egitza. Baloratu gabea dao, eta bar. Eta orduan hor ja hasiko naiz, raiatzen, eta orduan, bai imatiz, baina besteak ere eman diezadala, ez da ba? Eta datu horiek importanteak dira, ze batzutan igual, ematen nahi naiz, eman nahiko nukena baino gehiago. Eta orduan, azarre hori, informazio hori ematea dator, bai, nerea, ematen aizea, eta jarraituko zu, ematen guztoz, ze horrek oniteit, baina hemen zerbaitek ja molestatzen edo raiatzen hasten mazait, txoin, diamante hau ere interesantea da, zaintzea. Oso. Hau zetako jarri ez zigor? Arrautza galdarrestatzeko. Amigo, hemen eukitakoak? Horrek, ingo ditu, esan dezagun, gaur eguneratuan, hauek daude, temperatura basuan inda, 40 minutu, 63 gradutara, olako gailu bat jenteak etxean ez dauka, baina arrautzak aldarrestatzeko normal betikoa, hau etxean badaukagu, eta hau zan, garri batean errezetau zubijanan azan, akelarre jatetxekoa, eta beraiek horrela aurkezte zuten. Egia zutela, nik hemen ospinek ez botako. Zaina hauek freskoa dira. Bere ez egiten dana da, ospina botatzen da, gero arrautzaz azidoarekin bilduta geratzeko, ez? Horiten baduzue, gero komen izaten da, beste ontzi bat eukitea hor, urberoarekin, eta hor pasatzea gero ospin zapore hori kentzeko. Baina nik ospinik ez botako, fresko daude, eta hemen saltzari gehitu idolen hor barazki salda pixka bat daukan, eta hemen botako izkiot lauko jaraka da hemendik, eta hau izango dugu ja prest gero arrautzai botatzeko. Orduan ni oin arrautzak aldarrestatzen jungo naiz, eta gero platera montatzen jungo da. Osongi, ados. Arraxa, egun hauetarako nik uste errezetau aproposa da. Bai. Itxure guzikin, eta bai. Hemen garrantzitsuna da, azken finen, liburu hauekin, bai lehenengoakin, bigarrenakin edo honekin, esan genezake haserrea, kudeatzea, harremanak, eta horrelako terminoak eta konzeptua txiki-txikitatik hasiko ginekela geure ganatzen. Hori oso garrantzitsue da gero pertsona larri edo handigeanen hobekiago, genezake kanporatzeko edo gauzak hobekiago moldatzeko. Beti izan daiteke momentua, bai? Eta heldu izaten aigeanean, ikusten baldin maet hor nire gabezi, nire limitazioa euskatela, ze ondo, oain ez temaio, ze ongizate hori niretzako izango, ez da, hauek jakiteak kudeatzen, edo... Eta hau, alera berean, umeekin eta txikitatik ikasten baldin magea, beraiekin lantzen, bide hori. Hori da, ez? Baina erraminta gisa liburu kasu hontan ipuina, hori, erraminta garrantzitsu bat izan ditike? Nere ustez ipuinak, daukan alderdia da histori konkretu baten zentratzea, eta histori hortan, pertsonai hauekin identifikau gaitezkeela, eta zu igual identifikatzea zea batekin gehiago, ni igual beste batekin, edo, bai? Eta horreke laguntzen digula, nola baiteko hausnarketa egiten, ez da? Gaina, ilustrazioak, eta ipuin honetan, Marta Fontana, katalana, kriston lana egin du, uste, nere mezua bintzat oso ondo harrapau du, eta ilustrazioak asko laguntzen dute,
beste bakoitzak egin nahi deun, ezta? Edo mezu hori jasotzeako egiten deun, ezta? Bilketa hortan. Eta gero, metaforak edo, elkarrizketak eta nik uste laguntzen dutela ipuinen bitartez, bakoitzak, aurrak bere ulermen mailaino, helduak beste bat, eta segun ze pertsona, ze momentutan harrapatzea gaitun, ipuinai buelta bat edo beste bat eman dieze jokeu, ezta? Bai, eta kasu honetan identifikatzea esan dezu ez, hori empatizatzea ere izan liteke kasu baten, edo, orokorren. Bai, jirafak, kirak, bitartekari lan egiten nahi da, eta hori erresten dile, bai aitai eta bai alabai, empatizatzen, ulertzen, gero elkarrik artean ere ulermen hori ondadin, eta esan nahi dutena, adierazten ere laguntzen dile, nola adierazi nahi dezu oina zerre hori, edo gertatzen zaizuna, ez da? Orduan, hor ere herramienta horiek hor daude. Hori batzutan ere gertatzen da ez, barrutik horrela bizitzen dela, baina kanpotik ikusita, agian iduritzen zaigula gehiegikoa dela, edo esan izan da Jesus neska edo Jesus mutikoa, ez da inbesterako. Norberak barrutik ezberdin bizitzen du eta kanpotik ezberdin ikusten da. Eta bira holako esaldi batek, ez da Jesus ez da holan beste jartzeko. Jesus txika. Horrek beak askoz gehiago azarratzen gaitu, ez da? Hori da, okerren esan duana. Bai, bueno, nik uste momentu hortan bat behar deula garrantzia ematea niretzako bizirik dagoen hori, niretzako dimentsio hori eman baiot, edo molesta, edo azarrau baldi manaiz, paseatik ez, horrei leku eman, eta garrantzia ematea, ez da? Kontua da, behin lekua edo espazio ematen jotenean azarra horrei, igual julaiketela desgranatzen, eta batzutan igual nire konturatzen naiz, igual ez nahi bestekoa. Baina pasatakoan. Baina hau da, egin dezakegun ibilbidea denok, ez? Hori da. Ez ezerrez, hau bada, jaione, ostoreak pasatzen daizkiazu, momentu batean, hauek atarako ditut, bi hauek, eta montaiak enjongo naiz. Ze tamainatan, bi nilo bat espada. Ni gogoratzet aurrekoan izan zinenen hemen, gustatzen zitzaizula batipat mailan eseri eta disfrutatzea. Sake honekoa, bi berdina gaude, beraz. Batzuk ez izango dute gutxi jatetela, baina netzako... Oire kanpotik ikusita izango, barrutik ikusita, baina tira. Aurrak aserretzen dienen, badaukegu olako itxura bat despistatzeko, ez? Esaten dugu, kasketan dau, eta despistatu eta hori pixkat lokartzen edo oharkabean pasatzen uzten. Hori ona da, edo aserrea, aserre horren muina, diamante hori, bilatzea hobea da. Bueno, uste hau ere, umeekin errex iribiltzen dugun espresioak diala, ez da kasketosoa da, kasketakin dao, eta, bueno, helduak uste kasketoso gartze gehala, batzutan gaina umenpa ere jartzen artistak izategea, eta hor, umea izan edo heldua izan eretzako berdin, ez da, aserre edo kasketa edo, ataskautan ahon hortan, zerbaitatik da, zerbait dao, eta zeatik ez horrei ere garrantzia eman, ez, bi problema dazkau bestela bat, kasketara eraman naun motibua, gehi gaina ez diatela ulertzen, beira, kasketakin dago, eta etzatiola jarri, eta, bale? Orduan, bigarrena daukau, gaina ez ulertu izatea. Leno, nahi nula txokolatea afaldu aurretik, eta guain, gaina ez diatela ulertzen. Kasu horietan zein da komunikazio egokiena? Aztana, ez dakit. Ez, bera, ustet, helduak ere asarre gaudenean, batzutan esatea, asarra zaude, jata... Bai, hotzak ez dituta, baina ez da egokina. Bueno, batzuntzako, igual zen, porke hau pasazait eta bestea, eta batei asko lagundu diezaiok, identifikatzen, edo laguntzea esaten, asarre zaude, edo zer gertau zaizu, eta horrek esplaiatzen eta ateatzen lagundu diezaiok, eta beste batentzako beto da, ustea, pasatzea, matea, bere espazioa eta ez botatzea egur gehiago, beraz, depende, ez? Eta umeekin ere, kasketakin batzuk besotan eta jata hor nahi dute, eta beste batzuk lurrean nahi dute, eta beste batzuk aldea mendik eta jutik usi nahi eta, ez da? Pentsatzeko txokora! Baina, umeek beraiek, esaten nahi nintzen, beraiek asarra daudenean batzuk besotan nahi dute, beste batzuk lurrean eta beste batzuk aldea mendik esate digute. Bata, beraiena ere errespetatzea. Gu betxen bia dauzkau, asarratzena bate hori besota eta besteak martxa mendi da nokan bola. Orduan, helduak bezala, batzui nahi deu norbait asarren naunian horrotea eta beste batzuk distantziekin.
Eta beste batutan masatezun bezala, belduak gea. Ez zaitut hola ikusi nahi eta segi lasaiteko Aldemendik. txokoa, edo lasaitu arte etorri, edo irtetze iguna, ez da? Eta hor, bai jazta gaude bi, asarre, ez da? Bat aurra eta beste aldua. Bueno, jatu nona zaetela bina jarriko izkizuet, bale? Hau izango zen eskaldatuta normala, eta hau izango zen temperatura baxua nola dira moderatzen. Plap. Han, horrengo wow. Izan. Pena. Bueno, berdin da. Oin honi, saltza pixka gainetik, eta hau da, bueno, baizue, gabon gauerako ero, nahi izan ezkero, beste aukera bat, ona, eta ezberdina, eta garai batetara eramaten gaitu, behitu, boilur pixka gehiago eta boietan, gora etorriko gara. Venga, Venga. hoi pixkatetik pasatzea. Ez. Gaitu, hau hor gorringo bat, hau da. Hau da, magelma. Da jola hor. Hau da, eta behitu, polita hau zer da? Boilurra. Garunan, garuna Bai, gustatzen zain nola geratzen. Bueno, kontu kontari, nik uste galdera bat gero bukaerak utziko gula, eta nik beste bi plater postatuko ditut, eta hemen daukazue. Arrautza galdarrestatu ostorea boilurrarekin. Aira. Ni nire azken galdera daukat, eta zuetako askok seguru ere bai, ostiralean olentzero ator, agian ez du lortu liburu hau. Jendean nahi izan ezkero, nun lortu dezakea? Bueno, web edizioa da, eta beraz, nire web horretikan, nereamendizabal.eus, ordendatxo bat badao, eta ipuin hau bezala, beste liburuak eta materialak ere hortikan eskuragarri ondaitezke, eta gero, ni biltzen naizen lekutan, ere, zuzenean ere eskuratzeko moduan. Olentzero Mari Domingin entzun diozue, Segi, sartu webgunean, da azken momenturako, zerbait iristen zaizuen. Eta oin, bueno, zuek aurrena, bizez, gonbidatuak. Hauzan gutxi temperatura baxuan, hauzan beste galdarrestatu uste dut. Dikain, ni hemendik hasiko naiz. Iskinekotik. Hau jateko horrexa ez da, elegante jateko. Elegante, oso goxua. A ver, Zigor, una. Bai jaiuna. Eskerrik asko. Bueno, Niko glamurrera. Oso. Arrautza di jatega. Hola, hemen ogi puska bat, ogi butur bat, eta txar, eta hola. Laun arzian, kontu kontari eta familia. Bikaina Zigor, benetan. Bueno, Pedro, artista, benetan. Egia bada, garai batetako errezeta dela, ez? Garai batean asko eramatezan ostorea, esne gaina eta olako gauzak, baina, bueno, gaur egun ere, hau, zora garri. Indiala. Bueno, nera, benetan placer bat izan da berriro hemen gurekin izatea, eta nahi usun arte, datorren urtera arte jasango zu, datorren urtean, etorri berriro. Gusta hondi benetan. Ongi pasagu berriak, eta zuek momentuz gaurko eguna, bihar hemen bueltan izango bai gara. Izan, eta bihar arte. Agur. Aio.